Ikerketa bat egin genuen zehatz-mehatz zaintza lanen inguruan eta migranteak diren edo atzerritik etorritako emakume hauek betetzen dituzten lan hauen inguruan eta zeintzuk direzen euren baldintzak helburua izan zen ikustea, araztea zein den euren egoera neurriak jarri ahal izateko. Lehen aipatu da segregazio horizontal horrek bideratzen ditu emakumeak lan mota batzuetara, hirugarren sektore horretan, zaintza laneratara, eta hori guztiz lotuta dago gure gizartean zaintza lanei ematen diegun balioarekin, ez? Guztiz beharrezkoak dira gizarte edozein gizarteak aurrera egiteko, baina gero beste alde batetik ez dira behar den modun baloratzen eta horrek ere bere eragina du gero horrelako kontratuetan eta horrelako lanetan.